Bai baina, 15 minutu barru, hegazkina, ai ama. Gezurra, 14 minutu eta 45 segundutan. 44, 43, 42... Zein da galdia? Te 4.000 galdian, koaz! Egan zebedura, airean ta zebedura, eta hegazkina zebedura, airean zebedura, airean bedura, airean krisia, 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 krisirik ere. Gabutzeko ordua da, bakoaz mila esker denoi. Ez dugu inoiz aztuko bidai hau, agur bila hogeita hamaika. Zuen bisita ikakuntza bat izan da. Plazer handia izan da zuekin egotea. Autismoa zer den argi gelditu zaigu. Laster arten lagunak, Plazerra gurea da. Bukatu da, listo, hau da dena. Zuekin egoteak gozamena izan da. Ordua iritsi da, baina joan behar gara. Hemendik aurrera, gure autonomia. Errutina berriak dira behar ditugunak. mila esker benetan guztiagatik eta Nola naizen, ez du inor definitzen, ez dute bestek epaitzen, nik baino ez. Nor zaren, ez du inor definitzen, nik neukera bakiko dut, nire bidaian bide laguna nori izango den. Hobeki zaude amets, gaur eta lehen eguneko bidaiak berdinak dira, ez da ezer gertatzen. lasaiago orain, bai, soilik arnasa hartu eta bota. Ez da ezer gertatuko, ez? Lasai, bidaia lasai izango da. Arnastu eta erlasatu. Listo. Ene lagunok agurtzeko unea da, mila milioi esker, bila hogeita hamaika. Naizen, ez du inor definitzen, ez dute bestek epaitzen, nik baino ez. Rozaren, ez du inor definitzen, nik neukera bakiko dut, nire bidaian bide laguna nori izango den. Zuen hegazkina aireratuko da, denok egin beharreko bidaia pertsonala, besteen bidaian gu bide laguna, elkarren bermea baina orain